Jurio Kontseilaria haurren eta neraben aurkako sexu indarkeria modu integralean lantzeko Barnahaus eredua erabiltzen duen nazioarteko lehen biltzarrean izan da. Berdina 2026 sarirako El Cambio emakumeen elkartearen hautagaitza proposatu dio epaimahaiak Nafarroko gobernuari. Venezuelaren aurkako eraso imperialista salatzeko mobilizazioa izan da Iruñan. Kondestableen Asisko Urmenetaren Sorgina banaiz dokumentala proiektatuko da asteartean, udalak eta Nafar Ateneoak elkarlanean antolatutako euskarazko kultur programazioaren barruan. Banatu dituzte Iruñako 6. berso paper lehiaketako sariak. Iruñako udalak eta Nafarroko bersozale elkarteak antolatu dute sariketa. Berako gure txokoak bere desagerpenaz ohartarazi du. Zuzendaritza batzordeko hautagairik ez dagoenez elkartearen jarraipena arriskuan dago. Baztango taldeko sozialak antolatuta astronomia behaketa eginen dute Elizondon otsailaren 20an. Jurio Kontseilaria haurren eta neraben aurkako sexu indarkeria modu integralean lantzeko Barnahaus eredua erabiltzen duen nazioarteko lehen biltzarrean izan da. Berdina 2026 sarirako El Cambio emakumeen elkartearen hautagaitza proposatu dio epaimahaiak Nafarroko gobernuari. Nafarroko gobernuak online liburuxka bat argitaratu du migratzaileen ezohiko regularizazioari buruzko informazioarekin. Venezuelaren aurkako eraso imperialista salatzeko mobilizazioa izan da Iruñan. Kondestableen Asisko Urmenetaren Sorgina banaiz dokumentala proiektatuko da asteartean, udalak eta Nafar Ateneoak elkarlanean antolatutako euskarazko kultur programazioaren barruan. Banatu dituzte Iruñako 6. berso paper lehiaketako sariak. Iruñako udalak eta Nafarroko bersozale elkarteak antolatu dute sariketa. Berako gure txokoak bere desagerpenaz ohartarazi du. Zuzendaritza batzordeko hautagairik ez dagoenez elkartearen jarraipena arriskuan dago. Baztango taldeko sozialak antolatuta astronomia behaketa eginen dute Elizondon otsailaren 20an. 2026ko berdina sariaren epaimahaiak Murillo El Frutoko El Cambio emakumeen elkartearen hautagaitza Nafarroko gobernuari helaraztea erabaki du. Haren ibilbidea eta toki eremutik gizonen eta emakumeen arteko berdintasuna sustatzeko konpromisoa aitortzeko. Proposamenaren berri emango zaio foru exekutibori datozen asteetan behin betiko onar dezan martxoaren 6an saria eman aurretik, emakumeen nazioarteko eguna dela eta antolatutako ekitaldien esparruan. Edizionetan 8 proposamen aurkeztu dira guztira eta hautagaitza hautatu du Javier Remírez lehendakari ordea eta lehendakaritza eta berdintasun kontseilaria buru izan duen epaimahaiak. El Cambio elkarteak indarkeria matxistaren kontrako borrokatzeko eta errespetuzko, berdintasunezko eta bizikidetzako kultura sustatzeko bultzatzen dituen sensibilizazio neurriak baloratu ditu bereziki epaimahaiak. Azken ekintzen artean Se Acabó bideoklipa nabarmentzen da. Emakumearen aurkako indarkeria desagerrarazteko nazioarteko una dela eta ekoiztutakoa. Bideo hori egiteko adin profil eta arlo ezberdinetako 100 persona baino gehiagok hartu dute parte eta Maria Jimenez artistaren abestia abestu dute. Piezari izenburua ematen diona, indarraren, duintasunaren eta tratu txarren, hausturaren ikur artistikotzat hartzen dena. Venezuelaren aurkako eraso imperialista salatzeko mobilizazioa izan da Iruñan. Ameriketako Estatu Batuek Venezuela eraso zutenetik hilabete igaro dela Euskal Herriko hainbat eragile batu dira erasoa salatzeko eta Venezuelari elkartasuna adierazteko.
Iruñeko udalak Nafar Ateneoarekin lankidetzan antolatzen duen kultur programaren barruan asteartean Asisko Urmeneta zuzendari iruindarraren Sorgina banaiz dokumentala proiektatuko da. Eta ondoren solasaldia izanen da egilarekin. Dokumentala 70 minutukoa Kondestableren jaurekiko ekitaldi aretoan proiektatuko da, arratsaldeko 7:30 eta sarrera doako izanen da leku guztiak bete arte. Sorgina banaiz dokumentalak Pirinioen inguruko lurretan sorgina giza ulertzeko ikuspegi historiko eta kritikoa eskaintzen du. 1928an Auritzen hasitako jazarpen sistematikoa abiapuntu hartuta. Jazarpen horren barruan milaka pertsona sorginkeriaz akusatu eta zigortu zituzten. Asisko Urmenetak irudiak, ilustrazioak eta adituen azalpenak uztartu ditu mitoaren eta errealitatearen arteko desberdintasuna argitzeko. Lanak ederki islatzen du nola egin zuten bat beldurrak eta bodereak. Dokumentalak gizarte kontrolerako mekanismo horiek egungo egoerarekin lotzen ditu, memoria historikoa berrikusteko eta komunitatearen identitatean duen eragina ulertzeko tresna bihurtuta. Alazne Untxalo eta Olaia Leitza jaso dituzte Iruñeko 6. berso paper lehiaketako lehen sariak C, helduei zuzendu eta A, 2012an edo beranduago jaiotakoendako kategorietan. Mintxo Astiz Nafarroko Bersozale Elkarteko ordezkariak eman dizkie sariak berso jaialdia hasi aurretik. Lehiaketak bersolaritza eta berso papera sustatu nahi ditu, Nafarrokoak diren edo Nafarroan bizi diren bersolariei zuzenduta dago. Lanek gai eta neurri librea dute eta euskeraz idatzia jatorrizkoak eta argitara gabeak izan behar dute. Baztango taldeko sozialak eta Akelarre kulturguneak antolaturik zeruko konstelazioez eta zeruko mekanikaz ikasteko astronomi behaketa antolatu dute Elizondon. Virginia García Aranzadi Zientzia Elkarteko astronomia divulgatzailearen gidaritzapean. Hitzordua Elizondoko plazan egin dute, herriko erdigunean bertze alditan herriak biodibertsitate gordailu izan daitezkela erakutsi nahi izan duten modu berean. Oraingoan, astronomiaz gozatzeko tokiak ere izan daitezkela erakusteko. Aita hortarako herrietako argi kutsadura apaltzea ezinbestekoa da eta hori bera solasbideetako bat izanen da saioan astronomia gaiez haratago. Gehiegizko argiztapenak xahuketa energetikoa, lo eta osasun arazoak, biodibertsitatean ondorioak sortzeaz gain, gaueko zeruaz gozatzeko aukera trabatzen duelako. Hala, urruneko planeten eta izarren behaketa egin alizateko teleskopioak izanen dira, eta Garziaren azalpenak ere bai. Atzeko 7 bedezitara iraunen du saioak eta eguraldi txarra egiten badu Akelarre kulturgunean ordezko saioa izanen da. Starglim programaren bidez zera eta zeruko mekanika ulertzeko emanaldi eskainiko da. Hori guztia otsailaren 20an. Izen emateko Baztan ekosoziala abildua protonmail.com helbiderat idatzi beharko da. Berako Gure Txokoa kultur elkarteak ohiko batzar orokorra egin zuen pasaden urtarrilaren 30ean. Batzarraren gai zerrendako puntu nagusietako bat zuzendaritza batzordea berritzea izan zen eta hautagaitzarik aurkeztu ez zenez, otsailaren 27ko ezohiko batzar bat deitzea erabaki zuen. Batzordeko egungo kidek 11 urte daramazate buru eta kargoak uztea erabaki dute. Hori dela eta are premiazkoagoa da hautagaitza berriak aurkeztea. Otsailaren 27ko ezohiko batzarrean jorratuko den puntu bakarra zuzendaritza batzordearen berritzea izango da. Egun horretan hautagaitzarik aurkezten ez bada Gure Txokoa desagerrezteko arriskuan dagoela ohartarazi dute. Gure Txokoa kultura elkartea desagertzeak elkarteak antolatzen dioen jarduera guztien amaiera ekarriko luke. Tartean, futbola, dantzak, txirrindularitza lasterketak eta atletismoa adierazi dute ohar batean.
Gure txokotik hautagaitzak aurkezteko deia egin dute, zuen hautagaitza aurkeztera eta gure herriarentzat gure txokoarekin lanean jarraitzera animatzen zaituztegu azaldu dute. Era berean, zalantzak dituztenak edo argibideak behar dituztenak, egungo batzordearekin harreman eta jar daitezkela adierazi dute, posta elektronikoz edo WhatsApp bidez. Bagatoz. Bagatoz ikasleak. Bagatoz gurasoak. Bagatoz profesionalak. Bagatoz Euskal Herri osotik autoeraketaren bidez hezkuntza proiektu herritarra lantzera. Ikastolak. Bagatoz indar berriz. Bazatoz? Elizondon Santiago Karrika 15ean Anzabal Inmobiliaria. Pisu apartamentu berri eta bigarren eskukoen salmenta, lur sailak eraikitzeko pres. Anzabalen Zuritz aseguroak. Etxe bizitza, auto, komerzio, landaetxeen aseguroak. Urtean unitzetako bermea eta konfidantza osoko zerbitzua eskaintzen duen aseguroa. Informa zaite Anzabal Agentzia Santiago Karrikan Elizondon.